maitasun asko ikutzat atletikeri, hori txikize izena zenetik berton jolastu dut, eta asko guzteko jaten profesionala izetera altxie klub honetan. Horrek asko posten doz, azkeniez ikusten da goraz doala eta gero eta gehiago direzela futbolera jolasten dozen neskak. Ez dakit, beti guzti iziat porteri izetie, eta lehenengo akorretan zazin itxela delantera moduen, behar disfrutetan eban, jaten enitzen oso beteta sentitzen delanteri izeten, eta orduen gero proben eban porteri izetera, partidu baten edo falta esan porterue, esan bier nor jarriko da, ni jarri nintzen, eta hortik gelditzen nintzen portera moduen. Hori, etxien txikizen nintzenetik futbol asko ikusi da, nire lehen guzu futbolera jolasten ban, da orduen hortik dator apur bet, nik bera ikusetxaten partiduetan eta hori, da orduen bide apur bat egitzen eban futbolataz. Da hori, hasikeran hasi nintzen saskira jolasten bebai, da biz egitzen eban ikastolan, bize. Futbola eta saski zera, gero aukeratuen beri zen eban, eta futboletik joan nintzen. Lehenengo pasuek, akorretan az patizoan izaten ziela, hori lagunek asko jolastenan, da gero apunten nintzen ikastolako taldera bebai, da futbol 5 jolasten gendun, eta han hasi nintzen. Da gero pasen nintzen futbol 6ra Gernikako taldi. Apurra gogorra izen zan, ze azkenien mutiekaz ezin zinen aldakela bardinen aldatu, hori beste dutxa batzuk ipintzen zuen zuri bakarrik, askotan arbitroan dutxak, izaten zan oso txikize, izaten zan izaten zan gela hori oso txiki bat, eta hori arbitroan lekuen. Orduen apur bakarrik egoten nintzen, eta ez da bardine. Eta gero aldatu nintzen neskan talde batera, atletiken eta oso ondo. Azkenien asko itzen dugu aldagelak eta hori talde asko itzen dabe. Azkenien, mutilek fizikoki fuerteak die, harinauak, orduen zuk igual gehiago emon bizu eurek baino. Eta gogorra izaten zen nire Gernikeko etapie, ze hori dana ziren mutilek, nire nintzen neskabakarra, eta hori nik uste dut urte horrek bai niri gogorra iztela, gero neskaka askoan nintzen nien, asko sobeto sentitzen nintzen, eta hori fizikoki igual eta goten zaten. Goretan az, izen zala COVID epokan, eta orduen deitxustien, joan nintzen ara proba batzuk gehitzen, eta oso ondo, ze pozik. Azkenean nire ametsa da, eta handik gehitzie, zoragarri zera. Asi que hori deitxustien, da joan nintzen baten proba gehitzen, da gero etorri zen justo konfinamentue hori dana, da orduen egozea urte bat edo batema hori apur bat gelditzute. Eta gero barriro hasi ziren deitzen eta hori, eta azkenean sartu nintzen taldien. Oin gurtien betaldien, nik dekot fitxie betaldekoa, eta iztie bai aurre denborat izan lehenengo taldi gazein dut, eta untxen hau azte azkenetan, haurek hasi gotena zentreetan, aztien egun bat da, eta gerenaz hirugarren porteria lehenengo taldien bai. Orduan bizetariko bat, lehenengo taldien bizetariko bat lesionetan badan, zoizer pasetan baiako, ni gongo nintzen lehenengo taldien. Nire txako ametsu bat da txikitzetik, azkenen nik ikusten abazen eurek bat telebizioan edo, ojala hori egoti ez da. Da orduen oso pozik nau. Gogorra da bebai, zauz bi talde hartien, orduen egoten zara, entrenamentu galtzezu zure taldiegaz, gero bajatuen bizara, ondoen bizu, partido jolasteko, da orduen apur bat gatsa da. Ni hasikeran heldu nintzen ara, eta oso ezberdin izan Gernikeko taldie lezamagaz. Azkenean txikitzetik presiño asko dikozu, eta zira sartzen zara etapa baten non eurek erabaki bidauen nortzuk sartzen diesen taldera, nortzuk kanpoan gelditzen diesen, da orduen presiño asko jolasten zu txikitzetik, eta gero nagusizagoa einala, gero eta presiño gehiago bai. Baina C betaldietan zer izagoa daten mie, ze hori gehiago ikustezu lehenengo taldie, eta zue bai urbila ikuste zara handik. Mentalki etapa gogor bat da hori, ze bai fuerte ditzen txuz, azkenien presiño gazkolaztie, ez da erreza, da preparazio bat eukibizu mentalki. Orduen
esate baterako, presiño horrek azkenien disiplina asko emoten txu zure egunerokoan, oso pertsona ordenatu bat eta hori disiplina askokoa izeti itxetxu. Azkenien burue futbolien oso garrantzitsue da, ze zuk ondo konpetituteko buru ondo ukibizu. Han lezagan badekogu herramientak psikologoa, talde psikologo badekogu, eta horrelako gauzek, baina oso garrantzitsue da. Azkenien zu mentalki ondo ez basau zen, ez konfiantza barik egongo zara, eta ezingo zu ondo kokatu. Entrenamentoetatik kanpo bai dinamika asko itzen guz, da horrek azkenien hango baloriek eta erakusten du ez, eta hori importantzia asko moteñako han futboletik eta entrenamentoetatik kanpo dagoenari bai. Bai, justo oingo urtien dekogu talde oso on bat, danak iraten gara oso ondo, eta hori oso garrantzitsua deritzot gero kanpoan zelan jolasten gun eta emaitzak lortu alizeteko. Oin bigarren taldiek arratsaletan enteretan deu, así que oin ja txien jaten dut, eta gero segiduen noa lezamara, eta araltzen hasi igual irudetan edo lan, beti ukitzen gu gimnasioa, ordu bat harina hoitzen gu gimnasio, eta gero kanpoan ordu bat ardi bi batzutan, eta gero entrenamendu eta gero fisio, hori psikologorik nahi basun, edo hori, azkeni heltzi zara ara janda gero, eta etxera berriro heltzenaz bederatziretan edo, arratsalde guztize zauzan. Enbiotena goizien itxeo, jateo, da lezamara noa, baina horreko urtien asko kosteate, ze batxigaz konbalie bierneban entrenamendu eta dana, eta orduen klase asko galtzen eba zen, edo harina urten biernitzen, da gero selekzioagaz bai, igual hile bat noa kanpora, eta orduen batxi oso gogorran jatorre gaitxik. Bueno, danetarik da apur bat, baina gehiza problemak eukidotez tema horregaz, azkenien nik ulertxeo klase asko galtze dutezela, azterketak aldatu inbestiez, da eure bai esfortzu baten bier daue. Baina hori, badauz irakasle batzuk ez ostila jarri errestasunik ez izebez, eta beste batzuk baietz, eta oso eskertutena horre gaitxik. Bai, azkenien ia 6 urte daroatez atletiken, da asko guzteko jaten lehenengo taldera heltzie, eta berton jolastie, eta azkenien gero eta urbia ikusten zu. Gorantza joan ala, gero eta urbia ikusu. Azkenien tirapuzen kinonez, referentiek dire, ze pilo bat urte egon dire atletiken, da karrera oso honak egin dabez, eta, ojala euren modukoa izeti, azkenien nik maitasun asko dekutzat atletikeri, ze hori txikize izena zenetik berton jolastu dut, eta asko guzteko jaten, profesionala izetera heltzie klub honetan, baina ez dute txarto ikusten bez kanpo erorteti ez, igual batzutan zure beharra gaitzik kanpo erorten bizara, gehiago jolasteko, minutok izeteko, ez hauzelako gustora, así que ez dut eskartetan bez kanpora joatie, baina asko guzteko jaten atletiken eitzik karrera osoa. Hori da, pilo bat izan zen ja, zu amabosta izan zen lehenengoak horretan itxen, da lehen izan egoten zu amabostik ez izebez, orduen lehenengo konbokatori zen biben kategori horretakoa, da hori bialdiztien justo PDF bat sartu nintzen, da esan konbokatori ze, hori negarrez hasi nintzen, flipetan, eta oso pozik. Hori joan nintzen ara, eta horretanaz, bigarren entrenamentoen ja lesionen nintzen, eta hiruile egon nintzen kanpoan gero jolastu barik ez izebez, arduen urte horretan esoztien gehiago ditzu. Eta gero bueltan joan nintzen, subamaseia, eta hori egon zan torneo desarrollo da uste lehenengoa joan ginela Portugalera, ez dakin nola joan ginen, eta hori hortik aurrera beti deitzuzti subamasazpi zen, oingo urtien behar izupe meretxia, eta hori oso pozikan. Azkenien zoaz da jente barrez ezagutzen zu, pilo gauza ikasten zuz, eta hori oso pozik. Gero kanpora bai asko bidaiatzen da, adibidez mundiala Republika Dominikanan jolastu gu, eta hori asko entrenetan zu eta hori, baina entrenamentuetaz kanpo eta partiduetaz kanpo hangoa ikusten zu, zelan dan, hango jenti ezagutzen zu, da oso ondo. Beti da ondo talde ezberdinetan egotie, jokatzie, azkenien gauza ezberdinek aportan txuz talde batek edo selekzioak, eta orduen hori gorantzoaz azkenien, kanpotik datorren guztizio hona da eta lagunden gotzu gero gora heltzeko.
talde ezberdinetako piloa jokalarik koinziditzen gu, da orduen alzu hartun apur bat bakoitzetik, eta azkenien pilo bat hasi zara. Da gero lezaman praktikan jarri danak zure egunerokoan. Bueno, bai uste dut asko hasi dela emakumeko futbola oindala 10 urtetik ona, zeniak horretanaz, ni hemen Gerniken egoten nintzen neska bakarra edo igual beste bat egon dezan taldien, baina oso gatza zan ikustien neskak futbolera jolasten. Eta gaur egun pilo bat hasi dire emakumezko futboleko taldiek, Gerniken bai urten da bat ikusi dut, eta horrek asko posten doz. Azkeniez ikusten da goraz doala eta gero eta gehiago direzela futbolera jolasten dagoen neskak. Azkenien uste bai referente asko dauzela gaur egun emakumezkoak, eta horrek bai hori posibilitateak izten txikizenari, hori eurek sinesteko aldirezela heldu horra posibili dela, eta hori bai uste dute asko hasi dela, baina honi joko be. Bai, ni askiden hasi nintzen nien, neban ezagutzen inor, ez neban ikusten emakumezko futbola, inok ez dozten berba emakumezko futbolataz, eta hori hasi nintzen jolasten, ze guzteitzeaten kirolau, eta hori bai referentia beti ziren mutilek, eta hori uste dute gaur egun ez da lau pasetan, azkenien pilo bat referente da, Alexia Puteia, Aitana Umati pilo bat, balon de oro hau bai hasi emoten neskari, eta horrek hori asko hasi dute hau. Uste dut klubetan bai hori garrantzi gehiago emonjakola, leku bat hartu dagoela emakumezko futbolak, eta hori asko egerten da, gero rendimenduen eta danan asko egerten da. Bai, azkenien ni selekzioan beti izenaz igual suplenti edo gehiago ez dutela kanpoan parte hartu, baina kirrol oso garrantzitsua dekotela kanpotik gradan, txan. Igual selekzioa zilatoke kanpoan asko parte hartzi, jolasten, partido jolasten eta hori, baina role oso garrantzitsua dekot talde mailan. Azkenien lehen ezagoten moduen oso garrantzitsua da harreman hona ukitzi taldien, danak ondo gotie gustora eta uste dut hor garrantzi asko ukiotela, da horrek bai asko emon dagoela taldien, jolasten eta rendimenduen. Uste dut oso gatsa dela, igual mentalidade hori ukitzi ez, azkenien oso zara, jolastu nahi zu ikustezu bestiek hori kanpoan jolasten da bizela, eta bai uste dut porterizetik gatsa badala, edo jolasten zu ez duzu jolasten. Hori postu bat bakarri dau, da ezin zara sartu azkarengo 10 minutuetan. Orduen hori oso gatsa iruditzeiat hori ondo gestioneti eta dana, eta hori uste dut nik oso ondo erandotela, eta azkenien igual, nik badakit kanpoan ez dutela parte hartuko, baina kanpotik aldotela asko aporteu, eta hori izan nire helburue. Taldi ondo gotie, aportetie, entrenamentuetik kalidadi emotie, eta listo. Uste dut kompetitibitatea azkenien postu guztizetan dau. Eta bai asko pertsoni egaz, badauze kompetitiboak direzenak edo gitxiak direzenak. Eta gero egoeri gaitxibe bai. Azkenien zuak izan titularra zarela eta jolastu inguzula, igual altzara relajio apur bat. Eta hor daue bai ez basun jolast eta suplenti bazaren, bai ondo entrebizu, gauzak ondo enbizuz, titularrak bai, gogoak azentrenetako, ondo entrenetako, da bai azteko. Ez relajetako. Bai, minutu bai ukiotez, ez dira asko izen, baina, ukiotena saiatu naz alik eta bien eitzen, eta disfrutetan bai, azkenien selekzioa asko lastie zeuzer handize da, eta hori, azkenien ez badeko zuzen minutu asko, horrek disfrutetie oso garrantzitsu da. Hain gortien guzteko jaten betaldien minutu eukitzie, azkenien nator aurreko urtien partiduen erdize jolastu neban, eta guzteko jaten oingo urtien minutu gehiago ukitzie. Ze horrek azkenien konfiantza asko emogozten, da ni aurrera joateko ezinbesteko da konfiantzi ukitzie. Eta gero lehenengo taldi egaz, hori entrenamentuetan aldoten guztiz emotie, eta horrek ikustie kalidadi dekotela eurek azentrenetako, eta inkluso aurren urtietan gorantz joateko. Azkenien betaldien oin urtien 3 portera gauz, da nivela oso parekatute da, irurek galko gendun jolastu, eta hori gero bai formazio talde bada. Betaldie azkenien eitzen da jokalarizek lehenengo taldera egoteko. Orduen ezin dana da portera bate jolasti dana eta bestiek zebez. Hori nik uste dut nivela oso parekatute dauela eta iruretako edonok ondo aldauela papel hori.